Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Arratsaldeon lagunak, ze modu zaudete? Hemen gaude beste egun bat. Hemen gaude Mixena eta biok. Irri aldizkari zaharrak ikusten. Bai, asko gustatzen zaizkigu zaharrak ikustea, eta moztea, eta margotzea, eta gauzat ezberdinak egitea. Begira, hemen moztuta dugu. Badakizu eze konturatu nahi zen? Eskulan batzuk badaudela hemen aldizkarian, eta baita denbora pasa batzuk, eta Mixinak eta biok denbora pasa hauek egin gabe ditugula. Eta badakizu zer? Hau egitea pentsatu dugu zuekin batera. Horretarako arkatz bat edo errotulagailu bat hartuko dugu. Hauxe. Eta orain, zenbakiak batzea besterik ez zaigu gelditzen. Non dago bat? Hemen! Bat eta bi. 3, 4, 5, 6, 7. Ze marrazki agertzen den zuentzako ze agertuko da? 8 non dago? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, eta 20. Ara! Elurrezko panpina! Ze ondo! Gustatu zaizue? Gure webunean, irrienlaguna.eus webunean, aldizkari guztiak dituzue, eta bertan, beskulanak eta denbora pasak ere bai. Orduan zuek ere, deskargatu edo ikusi ditzazkezue eta jolastu beraiekin. Eta bestela bali bezala, aldizkari zaharrak hartu, edo bestela, asmatu, hartu zuek paper bat eta errotulagailu bat eta zenbakia jarriz marrazkiak asmatu. Bago jarraitu egingo du, hemen laberintua dugu eta 7 akatsak. Beno lagunak, utzi egingo zaituztet, urreko batera arte, amonarekin merienda jatera joan behar naiz laizter eta lehenko egin nahi dut, gero arte!